astelenerako itzaldi bat e, itzaldi baten deialdia zabaltzen ari zarete. Baina azaldu guzu pixka bat zer da e, horretan azalduko dena edo zer da karabana hori ze duzu jendei. Bueno, ba, ustaian e, ongi etorria refusiatuak beste talde batzukin antolatu, bueno, antolatzen ari karabana bat Melilla Ba, azkenen, e, dian giza eskubide urraketak salatzeko, e, ez? Eta inbar deu pixkat, ba, ba zaldu ze, ze bilbide ingo deun, eta, eta zergatik, eta, eta bueno, pixkat ora. Laguntza asko izan duzu? Ba, bueno, azkenen, bueno, taletik bai, ez? Baina azkenen, bueno, olako, olako ekintzak eta hola, ba, eh bultza, bultza be behaue azkenen ondo ateatzeko, eta bueno, laguntza asko espero degoen eukitzea. Elkartuko gea dena aurkezteko eta, bueno, galderak eta dauden e, zalantzak argitzeko kulturetzen, tolosan, e, bertako areto nagusin, astelena emeretzin, e, zazpiterritan. Bueno, e, azkenen, bueno, gombidapena den antzatirekia da, ordu neodonork e, jute hauka, eta Mugak zabalduz, ba bueno, azkenen eh ba bai, mugan edo beste mugatan ematiean giza eskubien urraketak salatzeagoa zelako eta bai, osea azkenen hori eh ba hor dauden esik, kontzertinak, e, kontrolak eta horren aurka eta